eskerrik asko! Eskerrik asko! Gaur ni hasiko naiz, Pepito. Bai, gaur zu hasiko zara, Matixa. Gaur ni hasiko naiz, Pepito. Bai, gaur zu hasiko zara, Matixa. Gaur ni hasiko naiz, Pepito. Bai, gaur zu hasiko zara, Matixa. Martxa! Hemen gatoz berriro. Pozik eta alai. Txirri mirri eta txiribi ere bai. Musika eta humorez hau da zalaparta. Sasoion dago eta Matixa trakatra. Hemen gatoz berriro. Pozik eta alai. Txirri mirri eta txiribi ere bai. Musika eta humore hau da zalaparta. Sasoian dago eta Matixa trakatra. Ez, Matixa. Gure publikoak hasiera landuagoa, politagoa, errespetagarriagoa, azken finean hasiera finagoa merezi du. Aleluia, aleluia, iritsi gara azebuia. Hau da ongi etorri beroa, baina Matixa, zu ez izan leloa. Jendeak maite du Pepito, hori argi dago eta kitxo. Paiazoak ekarri ditugu trenean, ondo pasa urrengo ordu betean. Eskerrik asko, eskerrik asko. Zenolako lagune derrak etorri diren gaur. Egia txiribiton, Eta izenak ere ederrak ditizte denek, oso izen politak. Nola, zuek biok hemen diren guztien izenak dakizkizuela? Horixe dakizkigula, jakingo ez ditugu ba. Begira, Abelardo Petardo hortziok. Agapito, pito, pito. Teodora Rufina Gervasia. Deograzia esan zauk. Eta Isidora Martina, Txindas Binto, Lizarran eta Lizarrako inguruetako guztien izenak, basak izkio. Nik uste nuen nik dendena nekiela, baina inbeste... Tira, hemen dagoen baten izena badakit, eta oso izen polita du. Eta begira, oraingo kantua, berari eskainiko diogu. Izena da, Katxalin! Katxalin txirun txarun, Katxalin harine, zenbana saltzen duzu dozena sardine. Amalau marabedi presio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, hartoa jate zuen paderan bustite. Katxalin txiki txiki, Katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Katxalin txiki txiki, Katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Katxalin txirun jarun, Katxalin harine, zenbana saltzen duzu dozena sardine. Amalau marabedi
prezio jakinek, nik ez dut behar eta jarra izan aitzinek. Aratzate, honatzate, artoa jate zuen paderan bustite. Kaialin txiki txiki, kaialin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amala mara bendi, prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Kaialin txiki txiki, kaialin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amala mara bendi, prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Ai, zure! Ara txolarria daukat. Ui. Ai. Jopelas, benetan ara txolarria. Konturatu atxarete segertatzen zaidan esku altxatzen dudan bakoitzean. Zerbait improvisatu beharko dut, Badakit. Gaixorik nago, Super, hiper, mega gaixorik, Aizue, izango alda munduan pertsonarik trantz eta kinkaiztunetatik lagun nasakenik. Bai, seguru? Bai, pertsona bakarra dago. Txiribiton! Txiribiton, ara gertatzen zaidan. Adizkide traketza, supermirren muturren aurrean barre egitera etorri aiz.
Txiribidon, notizia txarra xaukiat diretzat. Nire gaixotasun larri hau, kutsakorra duk! Arrazoi, Txiribidon, Txirrikampo Larroxari deitu beharko xiagu. Txirri! Txirri! Agur eta ore, Mirri eta Txiribiton. Norko jukatu du, txirri, txirri, nire izen ospetsua? Txiribitonek, bamolio. Txirri, Zer, gaixotasun larri batean murgilduta gaudek. bai? Bai, eta iztiagoik sufritzerik nahi, gezurra ematen badik ere. Beraz, Zer, mesedez, deskuiduan ere, bai? ez altxatu eskua. Ez Garbi eskua? geratu alda? Bai? Ara, gertatzen dena, nik ez diat eskurik altxako. Horixe. Hori. Eskua gora, ez. Eskua gora, ez. Hor, behar. Seguro ondo ulertu duk? Bai. Eskua gora, Eskua gora, ez. zuek ere lagundu hau kaseagorra esan da eta. Eskua gora, Ez. nola esan dut eskua gora? Ez. Ez eta ez. Ez. Eno, bio. Horrogatxo bat egingo diagu Txiribiton. Norketak izen badiren... Bigei bi? Nik! Xaxile trau babua. Tontolatico calamidadea, Ikusten? Ondamendia. Hau, epidemia. Esan dizuet, ondamendia dela, epidemia ez pandemia, izurrite orokorra. Ba, argi dagoena da, ara, mediku prestu bat behar dugu. Oraindiko beto, doktorea. Kantinflas, hau ez du doktore, baizik eta babalore, Tira, agian doktorea ez, baina doktorea bai. Oso doktorea. Tira, zein da arazoa? Ara, zer horrek ikusiko duzu berehala. Bale! Argi dago diagnostikoa. Txirrinafobia daukazue. Tira, hemen duzue hori sendatzeko errezeta paregabea. Eske, ez daukagu... Agur, senyora, ez zaite joan inora. Mira, errezeta. Txirrinofobia sendatzeko ez gehiago inoiz eskurik altxa. Hala, askara. Eta publikoa ez lokartzeko, bada garaia abesti berri bat abesteko. Sinatua Pepito Artaburuaga. Artaburu galanta, bai. Abesti berri egin behar dugu, Bai. Orduan egingo dugu abesti berria. Berria. Zer? Pintxo. Bere izena
egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data ez du koska egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Ideia, txiribiton jokua, bai? Bai, txiribiton jokua. Ideia, txiribiton, apostua, apostua. Klipak lotu ikutu gabe. Ikusi nahi? Apostu, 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 apostu. Apostu dirua, apostu dirua, apostu dirua. Dirua, dirua, dirua. Dirua, dirua, dirua. Dirua, dirua, dirua. Hola. Ideia, apostua txiribiton. Klipak lotu ikutu gabe. Klipa, lehenengoa, klipa, bigarrena, lotutak, lotutak, ikutu gabe, klikap, lotu, ikutu gabe. Berriro, txiribiton berriro, ikusi nahi, ikusi nahi, piruleta. Piruleta, piruleta, ikusi nahi, piruleta. Piruleta, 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 piruleta. Piruleta, piruleta. Ideia, ikusi. Klipak, jarri. Txiribiton ikusi. Lehenengoa. Ikusi, lotu gabe. Ikutu gabe. Ikusten? Lotutak. Lagunok, era, adiskide berri bat aurkeztu jarri zuet, Bai, dantzan erakutsiko digu denoi, Bera, oso famatua da, Rudolf Nureyev! Hortik azten baldin bagara,
Ez Rudolf, ez nire, Patxi besterik ez, eta Patxi, oso famatua, Patxi, Putxi, Ibar gutxi, Pusker asko eta putz gutxi. Tira. Baina berdin dio, dantzan erakutsiko digu. Hori da, esan duen egi bakarra, dantzan erakutsiko gala pixka da. Dantzan egingo dugu. Zue pentsatzen zuen, dantzari ona izan daitekeela, benetan? Mirri, galdera bat. Zuzen nahi hau zu, dantzan egitea edo jolastea? Jolastea gustatzen zait, bai. Jolastea zuek zer nahi hau zue? Baina dantzan ere bai, Dantzan ere bai. Begira, liburu honetan daude Euskal Herrian egiten diren eta egin diren dantza guzia. Hemen daude. Psikolopedia. Eta enziklopedia hortan bilatzen baldin badugu hemen, ara! Badira dantza batzuk jolasa direna, bide batez berez dantzatu eta jolastu, bide batez guztia, ingo dugu! Bai! Ikasi behar duguna da, begira, katalera dantza. Katalera. Katalera aulkia esan nahi du, eta hemen baitugu 3 aulki. Bai? Bai. Eta 3 lagun gaude hemen. Oso importantea, zuek fijatu ongi izan, eta gero egingo duzu zuek, bale? Eseri aulkietan, zu erdian, eseri. Diretin erdikoa eta, hola gustatzen zai dantza egitea, jarrita, nekatu gara. Jarrita, ez da? Bueno, hemen importantena, eseri garaia, bazutik, bai, venga, zutik, ara zutik, venga. Lehenengo gozin berduguna aurkezpen moduan. Bai, zuek txalokin lagundu gozue? A ber, haiek egin berdutena da, ni jarraitu, besterik ez. Eta ziren ritmo hontan. Lai, lara, la, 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 la. Ongi duzu, Zuek abisatu, gaizki egiten baldin badute abisatu, Berriz. Lai, lara, lai, lara, lai, lara, lai, lai, lai. Bueno, hori aurkezpen izan da. Ongi egin dute? Bai, primeramente egin dugu, primeramente. Bueno, baina orain hasten da dantza, orain hasten da. Begira, egin behar duguna da aulkiekin 8 bat marraztu. Baina 3 gana no egingo dugu 8. 8 bat gizue marrazten, a ber, jarri eskua horrela. Eskua, 8 bat. Ui, berriz. Bueno, ba, hori xeber ingo dugu hemen. Baina kontuz, ez da horren erreza, zentaz da. Azkenekoak erdira iristean buelta eman beharko du. Zaila da horrela ulertzea, baina egiten badugu ikusiko duzu. Ingo dugu oso mantxo, beira. Zu nire atzetik, Zu bere atzetik, bai? La, la, pa, la, la, eta 8. La, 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 eta orain zu buelta hori da. La, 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 la. Lai, la, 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 la. Vuelta. Bueno. Ulertu duzue? Bai. Azkenekoa buelta eman du. Seri. Oso nekatuta gaude gu, Leher eginda gaude. Ikustetan, zuek ulertu duzue nola dantza? Bai? Honek ez, baina ni bai. Zuek? Bai. Bueno, gero jarrituko dugu dantzan, ez da? Horixe, baina, ordon patxi putxi bat gutxiri eskertzeko, txalo, berezi, handi, gogor, bero ba! Real, la. Zorionekoak zuek, sasoi betean nago. Pupua!
eta okerrago. Ai! Hola, Beto! Ez, asko zokerrago. Kitxo? Kitxo, zizko eginda dago Pepito. Orduan esango alidazu ze arraio gertatzen zaizun? Tururu, txibatu egingo zara. Gezurra? Lagun ona gara, ez diot inori ezer kontatuko. Seguro ez diozula inori ezer kontatuko? Nire sekretua jakiten baldin bada, langabezian geratuko naiz. Ez da inor enteratuko. Nire rapero hitza ematen dizut. Dudua, dudua! Bara, leno sartu zarenean ezkerreko oina zapaldu. Eta behatza zapaldu didazu, okertotaren esgintza daukat. Eta besteek jakiten baldin badute, kalera botako naute. Lasai, Pepito, ez diot inori ezer kontatuko. Ahoa ondo itxiko du grapadorarekin. Ez diot inori ezer esango. Inori. Tira, horrela baldin bada, lasaiago noa medikuaren gana. Ai. Kontxo txirri, enteratu zara? Entzun duzu azken notizia? Ez dakit, zer gertatu da ba? Pepito arazo larri badauka. Baina ezin diot inori kontatu, bestela lanik gabe geratuko da. Orduan, hobeduzu isil-isilik egotea, Ez, kontatu egingo dizut. Baina zu gero ez esan inori, Txiton! Ni oso pertsona diskretua naiz, Ni ere bai, Baina Pepitok hankeko behatz potoloa puskatu du. Bai. Eta tibia! Eta peronea! Eta belauna! Eta mokorrean artritis reumatoidea harrapatu diote. Ai, gizajoa. Eta honelako panoramakin nola konpondu da, nola ibili da ba? Horrela. Oi. Nola, horrela? Ez. Pepitok ezkerreko hankeko behatz potoloa txikitu du eta zuk eskuinekoa. Baina ez esan inori, bestela lanetik botako dute. Gizajoa. Merkromina pixka bat ekarriko dut, gure Pepito laguntzeko. Bai. Zer, moñoña? Zerbait gertatu altzaizu? Seguro? Seguru ez aizula ezer txarrik gertatu? Beno, bai. Baina ezin dizu kontatu. Sekretua da, beraz. Bai. Oso sekretua. Eta horregatik ezin zaio inori kontatu. Hitz egin lasai, Ni naiz inoreta, Egia? Pepitok hankeko behatz potoloa puskatu du. Aua! Eta tibia! Eta peronea! Eta belauna! Eta metakarpioa! Eta omoplatoa! Oso larri dago! Eta lanetik botako dute, seguru! Orduan, horrela ibiliko da gutxikora bera, Tximino baten antzera! Ez. Horrela ibiltzen da. Oi! Ai, ene, eskerrak oso diskretoa garen eta ez diogun inori ezer esan. Bestela Pepito gaixoa lanetik botako dute. Aposito batzuk trapitxatuko ditut kokolo horri laguntzeko. Bai.
ikusi dudan? Pepito! Zer? Etzera enteratu ez da, basurde potoloa? Sentitzen dut, baina ezin dizut ezer esan. Sekretua da, oso sekretua. Ez, sentitzen dut txiribiton, baina nik ezin dizut ezer esan. Beno, zuri esan egingo dizut. Baina zu iso, Ixo eta ixo. Entzun arretaz, entzun. Pepitok hankeko behatz potoloa puskatu du. Eta tibia, eta peronea, eta metakarpioa, eta omoplatoa, eta orain ez dauka bururik. Zertarako erabiltzen duen orain lepoa? Apatxapela jazteko. Oi, txiribiton. Ez dakit nor gidatuko duen orain pelipetrena. Baina ni oso lasai nago. Ez baitiot Pepitoren sekretua inori kontatu. Inori! Txiribiton, morrosko, zer duzu? Hortzetako mina daukazu? Aizu, txiribiton, ni enaiz inor zure bertsioa dudan jartzeko, baina Pepito neu naiz. Eta medikutik bueltan ator, oso osorik eta sasoi betean. Ai! Bale, txiribiton, oso ondo. Baina ez dut gauza bat ulertzen. Nik ez badizut ezer esan, nola enteratu zara nire istripuaz? Matisa, kontakatilu! Jokua ikusi, jokua ikasi, bai? Jokua ikusi, jokua ikasi. Etxian egin. Jokua, klipak lotzeko. Klipak. Papera, bai? Tolestu. Papera, tolestu. Klipa, jarri. Ikusi? Ikasi. Ikusi? Ikasi. Beste klipa, jarri. Ikusi? Ikasi. Etxian egin. Ikutu gabe, tira. Eta klipak lotzen dira.
Zaintzak, ipordi potolori, abizten behar diagu, eta mundu guztia gure zaintzak. Tira, mirri eta txiribiton, ez zaitezta, zerretu horregatik, lasai. Entzun hau duzue? Ni ñañar bat naizela? Ni ñañarra naizela? Bai, hipopotamoa, eta mastodontea, eta elefantea, eta mamuta. Arkakusoa naizela? Eta tximutxa? Eta zorria baino txikiagoa naizela? Tira, iso. Mira, bengoatik zuen liskarrak onuragarriak izagen dira. Badakizue zergatik? Urrengo kantua aukeratzeko aitzekia eman didalako. Eta baldakizue beraz, ze kantu den hori, asmatzen duzuen, animali... Animalien kanta! Horixe! Herri batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen, euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta eulitxo, sudur luze bat, haientzat dirua biltzen. Plazazar baten erdian zuten beren funtzioa egin, zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, baduta zila resko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada aixakar, Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertuak ematera. Hango jendea, tristez egona, arras konsolatutzera, ta beren buru entzatzateko, dirua irabaztera. Ez daukaz nik oso argi, ea aurretikakoa ikasi duzuen edo ez. Ez daukat oso argi. Bere, repaso txiki bat ingo du, txiki bat. Bai, ez da. Ez duzue behar, badakit, baina ingo dugu, txiki bat. Katadera dantza. Lehenengo gauzain behar duguna da aurkezpena. Eta gora otu aurkezpena besterik ez ibiltzea da. Venga, zuek eta zuek eseri, orain, eseri, zuek ez, gu dantzatu behar dugu. Zuek ikusi, leno, ikusi, eta gero, egiten duguna errepikatu, eseri. A ber, zutik, eta lehenengo gauza ibiltzea da, gure atzetik, etorri. Lai, lara, lai, lara, la, lara, lai, lara. Hola, oso ongi, onaino, ongi dute, ez da? Berriz. Lai, lara, trai, lara, lai, lara, lai, lara, la. Bueno, ez, atzira, hortxe. Ikusi duzu zuek? Bai, ez da? Bueno, eta orain, egin behar duzuena hau da, zu bere atzetik, bai? Eta zu nerekin, venga, egingo dugu, ba, bi eta... Trai, larai, larai, eta mendikai, larai, lara, eta orain berak emango du buelta, eta lai, segi, la trapa, la, lai, mendik bere atzetik, lai, lai, eta zu buelta, oso ongi. Lai, segi hortik, lai, la. Vuelta! Lai, larai, segi hortik, lai, vuelta zu! Lai, la, ala, oso ongi. Venga, eseri. Bueno, saiatuko gara ezen bozateatzen den? Venga, guztiak zutik guztiak. Ui, ze zaila izango dena, ze zaila, A ber, prez, lehenengo,
aurkezpena. Guziak ibiltzen. Musika eta... Geldi, hola, geldi. Eta zu ona, oso ongi. Hemen. Bai, berriz. Zu kortik. Hola, segi. Eta geldi hor. Gelditu, oso ongi. Bai? Eta orain egingo dugu pixkanaka, ea ongi ateatzen den, bai? Zuk hemendik eta zuk hemendik. Ba, musika, oazen! Segi, kortik. Hola, segi, hola, venga, pa, hor. Venga, segi hemendik. Hola. Segi, zinerekin, hori da. Eta hori da, volta hemendik, oso ongi, torri, oso ongi. Haiba, torri. Opa! Hemen Vitoria, oso ongi. Eta zu. Hori da, venga, segi, hori. Venga, torrika, venga, torrika, salta, venga, torrika. Hola! Bueno, hori da. Eta... Txalo bat, eta seri. Nik uste dut, dantza ez zela bate erreza, eta behar dute txalo haundi bat egongo dantzari. Txalo haundi bat. Zuti, txalo haundi bat. Adiskideok, lagun estimatuak, gaur hemen zuzenean eta esklusiban, personaia historiko garrantzitsu bat gogoratuko dugu. Erpurutxo! Eta zergatik da historikoa eta garrantzitsua Erpurutxo? Ogro beldurgarriari aurre egin ziolako! Baina Erpurutxo, naiz eta ausarta izan, txikitxoa zen, txikitajoa, nanoa, kakanarrua. Ui, barkatu txirri, kakanarruak ez hau ikusi eta... Ogroa berriz, ogro beldurgarria, haundia zen, itxusia, kankailua. Mirri eta Txiribiton historia errepasatzeko garaia da. Mirri eta Txiribiton zuen zain nengoen, Zer egin dugu orain ba? Ez errez, eta hori daukerrena inoiz ez duzuela ezer honik egiten. Baina gaur bai, gaur lanean jarriko zaituztet. Estupendamente, zer egin behar dugu bada, stripteasa?
Ez, noski ez. Erpurutxo eta ogroaren historia errepasatuko du. Ederki bada, ni ogro beldurgarria izango na. Eta txiribiton Erpurutxo. Gaizki hasi gaituk, Dida batean erabakiko diagu, nori izango den Erpurutxo. Ia, pentsasak numero bat, batetik irura. Batetik iru bitartean. Iru. Nola izan duk? Iru. Iru izan duk? Jopilaz, bat aukiratu behar nuen. Ondoma! Tira. Ni izango nauk Erpurutxo, baina txiribiton ez rek. Tira, detaile txiki hau argiratu ondoren, martxan jarriko gara. Barkatuko didazue, baina begiak itxita konzentratuko naiz historia txundigarri hau hobeto irudikatzeko. Hau historia txundigarria, antxoakeria txirrigarria du. Esango duzue, zergatik zen hain famatua Erpurutxo? Eta esango dizuet, behin pasiatzera irten, erregearen gazteluran sartu, eta gero itzultzean justu hasiera punturaino azkar iritsi zelako. Hori miliskatuta xauk. Udaltzainen taktika erabiliko diat. Atarramentua! Oi! Txirri! Bai, Erpurutxo, esan, potxolo. Kontu hau berriro errepasatuko diagu, Erpurutxo eta ez rek, segunda parte. Ondo da. Beraz, moviola egingo dugu. Moviola. Erpurutxo pasiatzera irten zen eta erregiaren gaztelura sartu zen. Itzultzerakoan, ponpoxo, justu hasierako puntxura iritsi zen. Orain prefekto aterako zait, Txema Olazabalen estrategia erabiliko dut. Txirri!
Zer, erpurutxo! Trilogia egingo diagu orain. Erpurutxoren kontraerasoa! Entzun duzue bada, erpurutxo txikitajo ñañarruaren hirugarren zatia egingo dugu. Orain, kontraerasoan jolastu nahi du. Atención! Carlitos Arguiñanoren omenaldia izango da oraingo sistema hau. Txiribiton, bisitan! Ba, Josak, atariko txirrina beldurri gabe! Oh, Txiribiton, istriputa malgarria, Eta orain, gure horra potoloa goxetuta egongo da noski. Atorban idekin eta daizter batean azetuko diagu ire tripa potolori. Ba! Bi! Eta malau! Erpurutxok dimititu egiten dik! Barkatu, mesedez, nire errua izan da. Honelako kolaborazionista frakasatuak fitxatzeagatik. Baina hau ez da berriro gertatuko, ez da gehiago gertatuko. Txiribitua. Du-du-a. Zergatik, zuk diozulako ez da pentsatu ere. Du-du-e. Aizu, txiribitua jotzea zure lana da. Hip-hop, hip-hip-hop, hip-hop, Aizu, hip-hip-hop. zuetzera nire nagusia, eta nik nahi dudanean joko dut txiribitua. Hop, hip, hop, hip, hop, hip. Ai, bale, ai. Pepito. Bai, txiribitua. Du-du-a. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.
Ikirri eta Katxola lagunak dira Baionan. Gu ere joaten bagara, izango gara dizkidonak. La Congo, Maria Congo, Shibiribiri Congo. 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.